Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Iritsi da ostirala, bazirudien etzela sekula helduko. Ez dizuegu gezurik esango. Egun luzeak izan dira azkeneko hauek. Nekatutak gaude. Valentziako uholdeak eta haren ondorioak, Trumpen garaipena Amerikako Estatu Batuetako hauteskundeetan, eta bi kasuetan gezurrak, buloak eta desinformazioa. Nekatuta nago, zeharo etxita. Badakizu ezer? Musika behar dugula ostirala laitzeko. Goizako bera egingo du hitz ematen dizuete, begira. Nik aitzakia ederra topatu dut, gainera abestiak aukeratzeko. Goazen Parisera. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent des amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. Sous le pont de Bercy, un philosophe assis. Izan ere, gaurko egunez zabaldu zituen ateak Parisko Louvre museoak. 1789an hasitako Frantziako iraultzak monarkiaren abolizioa ekarri zuen, eta ondorioz Louvre jauregia funtzio artistiko eta zientifikoetara bideratu zen. Gauzak horrela, 1783ko azaroaren 8an museo itxura hartu zuen. Erabaki txundigarria izan zen, jabetza errealeko ondasunak nazionalizatu zirelako eta sarrera librea zelako. Ezbaitzen soilik elitetaran mugatzen, eta ezbaitzen bisita hitzartuen bidez arautzen. Urrengo hamarkadetan itxi eta iriki ibili zen museoa, baina Napoleon Bonaparteren garaian dezente handitu zen Louvreko bilduma. Izan ere, konkistatutako herrialdetatik obra ugari ekartzen zituzten. Mais le Louvre est ouvert, lui. Bah oui, c'est vendredi, dépêchez-vous. Pas compliqué, c'est métro 7 depuis chez vous. Y aura plus qu'à nous mettre au sec, et je l'avoue. J'en ai rêvé souvent, j'y ai pensé beaucoup. Un rendez-vous par mauvais temps, nous perdre au Louvre tous les deux. De la tour, de la croix. Artelan horietako asko itzuli behar izan zituen, baina beste batzuk betirako gelditu ziren Parisen. Tartean, Kanako Esteiak, Paolo Veronese, italiar pintore manieristaren margolana, Giocondaren parean dagoena. Gioconda aipatu duzula. Badakizu nazien okupazio garaian museotik atera zutela izkutuan eta 6 aldiz aldatu zutela lekuz? Naziak iritsi baino 10 egun lehenago, ambulantzia batean atera zuten Mona Lisa Louvretik eta salbatu egin zuten. Egun museoko ikur nagusia dela Gioconda. Ziur 1000 argazki ikusi dituzuela, edo zuetariko asko aurrez aurre egon zaretela. Baina oraindik ezagutzen ez baduzue, 10 pelikuletan ikus dezakezue, Mona Lisa, Mona Lisa, men have named you. You're so like the lady with a mystic smile. Is it only 'cause you're lonely they have blamed you for that Mona Lisa strange? Bertan grabatu zuen Jean-Luc Godardek Band Apart, eta esteneka ikoniko bat oparitu zigun. 3 lagun Louvre museotik korri gaizian. 9 minutu eta 45 segundo horixe da utzi beharreko errekorra. Narratzaile orojakile baten ahotsak kontatzen digunez, Amerikar batek denbora zehatz hori behar izan zuen Louvren barrena ibiltzeko. Marka hori eutsi nahian, Odile, Artur eta Franz Louvre museoko aretoak zeharkatzen ari dira ziztu bizian. Guk azkarrago egingo dugu Louvre museotik buelta. Bideoklip baten iraupenean, eta hoxe da oianak aipatzen ziguna aitzakia. Put some respect on my check. Pay me in equity. Watch me reverse out of dicks.
He got a bad bitch. We live in lavish. Baina zaitzakiago, Juri, zuretzat oparitxo bat baizik. Erantzun ondo. 2018ko udaran, Beyoncé eta Jay-Zik Apex Hit abestiaren bideoklipa grabatu zuten Louvre museoan. Museoak gerora esan zuen bisitaldi asko izan zituela bideokliparen ondorioz. Bai, zagutzen dut, bai. Bideoklipean Mona Lisa, La Pietà, La Victoria Samocracia, Madame Recamier eta beste inbeste artelan ikus ditzakegu. Louvreko museoaren webgunean ibilbidearen mapa ikus daiteke. Bideoklipeko pausoak jarraitu nahi izanez gero. Baina Apexit ez da izan museo batean grabatu den. Bai, barekin nik ere gaizki esango nula. Bideoklip bakarra. Tira, oraindik All I Want for Christmas is You gabon kanta jartzen uzten ez didan ez inigok, Maria Careyren beste bat aipatuko dizuet. Entzuten ari garen Sweetheart, hau. 1988an Bilboko Guggenheim Museoak ongi etorria egin zion Maria Carey abeslariari. Germain Dupri rap abeslariarekin batera Sweetheart abestiaren bideoklipa grabatu zuten bertan. Eta 2017an oso gurea den artelan baten aurrean bideoklip bilduma ederra grabatu zuten Reina Sofia museoan. Picassoren Gernika artelanaren aurrean hainbat artiste kontzertu akustikoak eskaini zituzten eta gerora Suena Gernika izenpean argitaratu zituzten. Hau Catalina da, Rosaliarena. Quítate de mi presencia que me está martirizando. Quítate de mi presencia que me está martirizando. Gernika artelanaren 80. urteurrena ospatzeko egin zuten. Eta bertan aritu ziren Amaral, Cristina Rosenbin, Iban Ferreiro, Jorge Drexler eta beste asko. Eta euskaldunak ezin falta, belako taldea aritu zen saio horretan egodun beleak abestu zuten. Baita ingelesezko Istanbul eta Two Faces Simulation ere. Bai, baitzagun, museoetan bideoklipak grabatzen aritu diren euskaldun gehiago. Adibidez Izarok Eider Tabakaleran grabatu zuen eta Ventanas Cerradas Igartu Beiti Baserri museoan. Recién hecho, sin azúcar ni nada de eso. Nunca he podido entenderlo porque a ti no. Dicen que vuelven los pájaros una vez en diciembre. Revolta Permanentek K1080 abestiaren bideoa Zamudioko Betek Teknologia Museoan grabatu zuen. Eta Sutagar taldekoek zure zain abestiarena Azpeitiako tren museoan grabatu zuten. Bai, gure zain, egongo dira entzuleak, ea gaurko saioan zer kontatzen dugun jakiteko. Kafe hutsa hartzera etorriko da Asbin López zirku artista, bera barrutik ezagutuko dugu gaur. Legire Aiertzagonak bere proiektu aurkeztuko digu, Eule. Eskuz jantzi eta osagarriak egiten ditu bere amarekin, eta beraien lana ezagutzeaz gain, sortzaile txiki gehiagoz hitz egiteko aukera izango dugu. Eta astebururako arte eszenikoen agendari ere errepasoa emango diogu, prestatu dut jakina. Eta Ire Maia Martin Etxeberriarekin izan da iria ikusgai iria jokoan erakusketan antxe murgildu eta erreportaje sendoak arri digu beraz. Entzuleok hemen gurekin egoteko aitzakiarik ez duzue azaroak 8 ditu gaur, eta ostirala da, ongietorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleo Koiana Maritorena genbe anderea, egunon? Egunon. Ondo? Ondo, earki, bai. Eta zuekin Goiuri Ezeiza Arandi anderea, egunon Goiuri? Egunon, Ondo? Ondo. Bueno, vale.
Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 856 garrena du goizak, 10:06 minutu, azaroak 8, gu hemen 3, Laister 4 izan, eta hurrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan, ongitorri guztioi naiz irratian zarete, bigarren kafean. Baby, it's cold outside. I've got to go away. Oh, darling, it's cold outside. Gabonetako kanta! Bai! Ja bai! Azaroak 8tik aurrera bai! Gaur salbuespena. Gaur salbuespena! Gaur pixkat. Begiratzen aritu naiz, hemerotekan, eta pasaden urtean, azaroak 5ean jarri genuen lehenengo aldiz. Bai, Jamie Cullum. Ez All I Want for Christmas is You. Baina zuk sartu zenun, hola inkonstituzionalki. Bigarren kafearen konstituzioak dio, Durango pasarte berez ezin dela. Este aurrera egiten dugu, holako salbuespenak. Venga, ia bete falta da orduan. Say, what's in this dream? No cabs to be had out there. Tiramentxatean esan dute Dita Brokosek egunon preciosos. Eskerrik asko. Gorkak dio egunon, irukote, zen modu zaudete. Bueno, ustagit, oianak eta goiurik oso ondo esan dute, beraz, ni hola bataz bestekoan sartuko naiz, oso ondo, Gorka. Gaur agendan antzerkia oiana, bai, antzerkia noski hongo dela gaur, eta dantza ere, bai, nire maite duta da elektrizitatea ze kanta, gora emakume sortzaileek, bai, az energia, eta ze flowa, gero galdetuko diogu Eireri, ea zenmuzko izan zen esperientzia hura. Behar ditugu kolaborazioak egiteko, Eire, Maia eta esan ezin tarten, ze poza ematen dit. Bida. Emakume pila batek parte hartu dute elektrizitatearen 25. urte hurreneko ospakizun honetan, Bai. Hasi dantzan, noiz jarriko dezute Gabon kanta? Bida, mentxe. Entzuten? Entzuten hori zara, Gorka. Goiuri 2, Oiana 7, Inigo 6. Goiuri hasi da garaiz dantzan, behintzen. Ez, ni berandu hasi. Zure berandu. Zu ondo hasi zea, ez da, bai. Oiana da dantzari profesionala. Bueno, esan 7 batekin, ez da ginik oso ondasen ezen, But your lips look My delicious. brother will be there at the door. Tira egunero bezala maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurkoa, eta Oiana Maritorenak enbek esan beharko digu zer maite duen, Oiana, eta zu arpegi hori jarri. Badokazu garbi zure... prestatu, venga, nik egingo dut. Eta Oianak pentsatu... Ez neolako, streamen horretik. Zura sai, baina entzuten zaitugu. Vale. Egia esan, ez detola gauza asko prestau, baina atzo... Bakari badagia esan gorkoa, baina bueno esan ikot. Atzo Donostiako udalak elkartentzako antolatzen zituen ikastaroietako baten parte hartu nun. Canva. Nola erabili ikasten. Hau da, osea, pakete hutsa naiz, baina bueno. Baina kriston plazerra izan zen hor entzule bezala eta ikasten egotea. Eta gustatu zitzaidan bila bat... Beti erakusten egoten zaren horretan, Bai, beste aldean egotea eta hor eseri eta zu entzuten. Gaina irakasle asko gustatu zitzaidan, eta Puntu Kooperatibako Arkaitz izeneko mutil bat, oso ondo azalduzun dana, ez da gai izango naizen esantzuna egiteko, baina bai ikaste hori asko gustatzen zain momentu batzuetan hor beste aldean egotea plazerrutxa iruditzen zait. Bai, eta erlaxatzeko ere balio izaten dit. Orduan, zoragarri, hoxe maite dut. It's cold outside. Darling, as a friend. Sure, James. As a friend, you must...
Goiuri eta zure maite dut azin da? Ba, oso antzekoa. Bai? Bai, eta prestekarri dut, ez da oianako. Bueno, ez, nik ere prest neukan hori bidean hori pentsatu dut. Bai, inork ez hemen zalantzan jartzen, zuek beti prestekartzen duzuenik zuen maite dut. Ba, begira, nik izena eman dut ikastaro batean, eta atzo izan genuen lehenengo saioa. Ikastaroa da sexu indarkeriaren egoerari buruzkoa, Euskal Herrian zegoeran dagoen, eta bueno, nola landu, ze protokolo behar diren, eta pixkat horrelakoak. Eta banekien epaile bat izango genuela irakasle. Eta hasieran pentsatu non, ea zer moduz, zenik ere baditut aurre iritziak, nola epaitegietan nola tratatzen diren gai hauek, ez? Genero indarkeria bereziki, badakiten emakume askok beldurra daukatela salatzeko gertatzen zaien zerbait, gero epaitegietan gaizki pasatzen dutelako, eta bueno, ez dituztelako bidezko epaiak jasotzen, eta han non agertzen den irakaslea, Irungo 4. zenbakiko instrukziozko epaia dela ezagutzen dudan emakume bat. Eta ikastaroan zehar, berak esan zigun, legedia zitzegin zigun, egoera zitzegin zigun, terminologia azaldu zigun, eta pentsatu nuen, ze ondo ikuspegi feminista duen epaile bat dagoela, Irun eta Hondarribiko kasuetaz arduratzen, ze behintzat bertan bizi diren emakumeek empatia puntu bat topatuko dute epaile honekin. Ze, iruditu zitzaidan asko zekiela gaiaz, asko kezkatzen zela, arduratzen zela gaiaz, eta izan zen pixka bat, esperantza izpi txiki bat, ze badakiguz prozesu judiziala ze gogorra izaten den, eta topatzea, jakitea behintzat epai honek badakiela, hasteko, ze lakra den matxismoa gure gizartean, bada, esperantzarako bidetxo bat. Hemen txatean maite dut bat utzi diguten, ekane altzelaik dio gaurko nere maite duta maitatzen deten pertsona batek 100 urte bete ditu. Wow! Iepa, zorion du gure partez. 100 urte? Bai. Zein da sekretua? Bakoitzak bere sekretua du. Maite duzun pertsona honen sekretua, zein da? Izango da baten bat. Bai. Eta gaur gurekin estrenatuko da, kolaboratzaile lanetan, eta laister nolabait, aurkeztuko dizuegu behar bezala, baina Leire Jartzaguenari galdetu behar diogu zein den bere maite duta, egunon Leire? Egunon. Zein da zure maite duta? Oso ezberdina da, nire maite duta da asoketara jutea. Berdin da ze asoka mota, berdin da liburudian, janarian, asoketara jutea nire maite duta. Eta juten nahi Euskal Herri oson zehar gainera, eta asteburuko planen beti asoka bat sartze bada, asteburua pixkat borobia. Ze ona, gora asokak. Nik maite dut bikoitza daukat, bata atzo esan ezinekin jo genuen kontzertuarekin lotuta, formato akustikoan aritu ginen Ordiziako Olano Tabernan, oso ondo hartatu gintuzten gainera, eta formato akustikoa egiten dugunean, niri buruan sartu zitzaidan eta pixkat tematu nintzen, pianoarekin joan beharrean, pianoaz gain kontrabajoa eramatea, eta 5 pasei abestitan kontrabajoarekin aritzen naiz. Zuetzarelako lasai geratzen kotxeaz balin badoa gainezka. Ez, larumat ontan altxasun jotzen dugu, eta hor piano bakarrik daramat. Egia pianoan sonido festa bat, eta gauza asko, baina bajoa eta dena, baina bai akustikoan iritzen zaidan oso polita dela, eta energia oso indartsua sortzen duela kontrabajo batek. Energia indartsua termino zientifikotan ere. Gero eta kutsa ondiagoa, gero eta soka luzeagoak, vibrazio uinoiek ondiagoa dira, hori gauza zoragarria da. Eta ez da nire instrumentua, egia esan, hainbeste instrumentu jota, zure instrumentu baten bat baute den ere koste egiten da, baina egia da batzuk sentitzen dituela pixka bat nereago. Soinu jole senti naiteke, piano jole igualen sentitzen, baina pianoarekin urte asko pasa ditut jotzen, baina kontrabajoa beti da erronkatxo bat. Eta konturatzen zarenean gozatzen ari zarela asko kontrabajoa jotzen, eta naiz eta, igual notaren bat dantzan ibili den, edo oskalo beti kontzertutan beti da biltzarbait dantzan, ez? Maite du sentsazio hori, azkenean instrumentuei ikaragarrizko disiplina eskaintzen ez diegunok
denboraren poderiuz lortzen dugu instrumentuarekin harremantzea, ez? Eta nik beti hola bizi izan ditut instrumentu guztiak, harmonikarekin ere, urte pila pasata gero, lortu dut nolabait gozatzea, ez diot iskeni inoiz astean 2 orduko tarte bat harmonika jotzen ikasteari, edo mandolinari, eta ez da ere kontrabajoari, baina azkenean urten poderioz ordu asko sartzen dituzu instrumentuarekin, eta, noski, nien naiz inoiz kontrabajista izango, baina, onartu barra daukat, azken aldian gozatzen abiela instrumentu horrekin. Eta, horrelako gaiak ematen didate alako poza. Eta hori da, nire gaurko maite duta. Hau guztia esanik, eta txatean beste maite dutik espalin badaukagu, indiokarrak egunon gaztiak esan digu, egunon zuri ere, maite duta kontatzeko txanda, unea edo momentua pasa zaizu indioker, bagoaz aurrera, eta esan da bezala gaur, Leiria Jartzagonarekin abiatuko dugu, gure bigarren kafearen, lehen nolabaiteko gonbidatuaren tartea. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Uste dut, Xabier Lete, Jainko Azarizela, esan zuenean, zubi bat eraikitzen denean, sortzailea eta kreatuaren artean, zerbait aratagokoa aldarrikatzen dela. Handia, maiestatez jantzia, baina gure bihotz minduetatik hain hurbila. Baina guk erabaki dugu, Jainko alde batera utzi, eta Xabier Lete hemen artisautzaz ari zela. Nola itotzen garen, urik gabeko putzu baten, Artisau batek zerbait sortzen duenean, produktua zaratago doan zerbait aldarrikatzen ari delako. Handia, hau ere, maiestatez jantzia, eta gure bihotzetik oso hurbil dagoena. Horregatik, pentsatu dugu tartea eskaini behar diegula sortzaile txiki hauei bigarren kafean. Eta horretarako zein hobeto Eule proiektuko Leire Aiartzagoena baino. Gaur abiatuko dugu sekzio hau, eta nola ez, Eule eta hitz egiten hasiko gara. Kaixo Leire? Kaixo. Zer moduz? Oso ondo. Oso ondo? Bai. Azoketan bezain ondo? Bai, esako nuke. Bai, hemen guztua goten da. Bada pixkat azoka leku hau, Bai. Hemen egin daiteke azoka bat egia esan. Bai. Gauza asko dauzkagu, hemen liburuak, diskoak, kartelanak, pianoa, tresnak, bai, denetarik. Pentsatuko dugu azukarena egite hori. Aipatu dut nik Xabier Leteren poema batetik abiatuta. Zuk ala sentitzen duzu, zerbait sortzen duzunean produktua bera baino zerbait gehiago sortzen ari zarela? Bai, esan bai. Eta gainera hori saiatzen gara aldarrikatzen Eulen, ez? Ez dala produktu bat eta beste gabe produktu bat, listo. Gustu dugu azkenean sortzaile txiki baten produktu guztien atzetik historia dagoela. Eta dago pertsona bat, azteko eta bain, sortzailea bera. Eta dago sortzaile horren egunerokotasuna, momentua, ez dakit, historia bat sartzen da. Bai, orduan da produktu batetaz haratago doan zerbait. Bai. Zure kasuan, esan duzu produktuaren atzean pertsona badagoela, zure kasuan esan daiteke 2 pertsona daudela, ama eta zu? Bai, baina ia da amak ditutela gauza batzuk eta nik beste batzuk. Orduan jarraitzeu produktu natzen pertsona bat egoten makarrik, baina bai, gure kasun ama eta alaba gara bai. Osagarriak eta jantziak egiten ditezue. Entzun dizut noizbait esanez txikitatik, ingurune sortzaile batean sentitu zarela eta emantzen utela pauso hau eta sortzen hasi eta produktuak
saltzeko. Galdetu nahi nizuke lehenengo salmenta horren inguruan. Gogoratzen zara zer saldu zenuten eta zeini? Bai, tokiak dira, gure lehenengo produktua tokiak. Egia ni eule baino lehen, nintzela lagun batekin, kodariako lagun batekin, makrameak bitxiak eta egite genitun. Eta orduan ikusten nun, aman toki horiek, zeukatela kale nolako, ez dakit, ni juterintzan jantzita jendea, ze tokia politia, ez dakit zer, eta esaten jama, esatik, igual amalurren postua jartzen duen, tokia batzuk jartzen ditu, eta tokia izarrak gureak. Ordutik ona, beti iten duen osagarri bat, eta lehena ez dakit nori salduta izango zan, baino izango zan pertsona bereziren bati, seguru. Tokiak produktu izarra zalantzarik gabe, baina orain gauza asko egiten dituzu, Bai. Jertxeak, atzo ikusi genuen ume txikientzako ere arropa egiten hasi zaretela. Bai, iten dugu azkenan osagarri asko, artillesko tokia, txano, bufanda, olako kontu, gero pasaginan pixkat baita jertxeak itera, eta hor ja pustu potolo bat ontzan, azkenan jertxe batek ordu luzeak dauzkalako atzetik, eta nire aldetik makrameakin jarraitzen dut, baina makramea ja tamaina handiago baten, orduan poltsak ite ditut, batez ere lio eta kalamoakin, eta oain bai hasi gara umentzako gauzatxo batzuk iten, azkenen etxeko beharrak bultzatuta pixkat, ez? Azkenen ama izan nintzen oindala urte bete, amostila bete, justu. Eta orduan, etxeko beharrak ikusita, indako gauza batzuk ondo funtzionatzen dutela, zeatik ez jende antzako baita, ez? Eta hortik hasi gara pixkat umen alde hori baita zabaltzen bai. Bueno, bakit jendeak pozik hartu duela albistea, harrera ona izan duela, egiten dituzuen 1000 gauzekin bezalaxe, ze ikusten dena behintzat kanpotik da, harrera ona duela, baina galdetu nahi nizuke, eta bixikat galdera garantzatxua da, ea sentitzen duzun merezi duela. Ze esan duzu, ordu asko dira, lan ordu asko, burua uste asko, pentsatzen dut, azokak aipatu dituzu, azokaz azoka ibiltzea, merezi du? Bai da galdera garantzatxua. Nik uste merezi dula. Bai, egia da, adibidez, ama ez da ontatik bizi. Osa, pixkat, bere egunerokotasuneko momentu horietan berak behar du sortzea. Orduan, behar hori nolabait bideratzeko modu bada. Orduan, nire eman kasuen, egia da, lanak ordupia dauzkatela atzetik, eta ez da hola ondo ordainduta, inundik inora. Orduan, igual berak esango zituen, ez dula merezi. Baina nire kasun, ni bai hortara dedikatzen izela, jornada murriztu baten, baina pixkat hortara, eta nire kasuan bai, mereziu, gainera honek pixkat baimentzen dit, eta bai da pixkat trampa baita, Ze baimentzen dit umean zaintza, edo umeakin horregoteko aukera bat, eta aurreskolan ordu gutxi batzuk, eta gero ni bila jutea, nik ustea umea, gaixo da honen berakin egotea, bai da arantzatxua berriz, zaintza pixkat emakumen gainin jartzen dalako berriz, baina, egia da nire autu propioa dala, eta, hori guztia baimentzen dian einean, merezi du, bai. Ze ondo, ze sentsazio politia, baina bai aipatzen zenuela zaintza eta hori gertatuko zaizu. Askotan, alaba alboan eduki, eta zuk pentsatu gaur jertxeago amaitu behar dut, eta ezin. Bai, eta alaba 37ko sukarrakin esnatzen denen, esaten gaur ez dago ezer, eta hurrengo gune jarraitzen duen sukarrakin gaur ez da, eta hurrengo gune jarraitzen duen gaur ez da. Eta bai, sentsazio pixkat, bai. Eta ia hasieran edo, badaude egun batzuk hainik baita, agobio pixkatera itezitela, ez? Gaurrezkoaz aurrezkola, orduan ez da sortzen, orduan, edo gaur lehen hau jumardet bila, eta horrek sortzen ziten pixkatola. Baina, ja, pixkat ikasten abil, beste ritmo, eta beste, bai, filosofia batekin hartzen, eta orduan, ez da inbesteko presioa. Orduan, hobeto. Ze beste filosofia hori ere, pentsatzen dut, produktua kontsumitzen duenak ere baduela. Eule ezagutzen duenak eta erabakitzen duenak nik tokia bat nahi dut, horrelako tokia polit bat nahi dut, badakiela hau ez dela Amazon Primeen urrengo egunean 10 etxean ate joka edukiko duzun produktu bat. Badaki, bere denbora behar duela eta
eta iritsiko dela, iristen denean, ez da? Hori da, bai, eta ia gainera, kakorratz lanekin, hasiera baten, eule txikia zanen, eta gaur egun guretzat handia bihurtu da, baina txikia zanen enkarguz egiten egin ditu. Eta manik nahi tokia mostaza kolorentan tal neurri hau, eta enkarguz. Baina iritsi zen momentua, demanda aina handia zela ezin genula erantzun, eta amak esan zuen, Nikola, ez den nahi, zen nire ritmoa, nire gogoekin eta sortu. Orduan, bihurtzen da zerbait, eske ezin dela ez da biharko, ez etzirako, hilabetek itxaron behar dituzula, igual urrengoa soka egon, eta tokia bat eskuratu arte. Eta batzuk ulertze dute, eta beste batzuk, ez. Baina, bueno, hola da, eta ezin da aldatu, así que, bai. Beraz, azokak dira zuen salmenta iturri nagusia? Bai, momentu honetan azokak salmenta iturri bakarrak. Bakarrak, bai nik daukatela asmoa pixkat urte berriakin, eta zakizu asmo berriak, eta bai, pixkate bideratzen hasteko, eta igual enkarguak, itxaron zerrenda bat, edo lako zerbait, momentuz ez dana reala, baina bueno, asmoa daukat, faltaian hilabetetan antolatzen juteko, eta igual bide hortara baita sartzeko, baina beste gauza batzuntza eta azoka puntu bakarra, bai. Azokak albidetu dizuna da, ezagutzea beste sortzaile ugari. Bai, eta gainera, ni Dinagu Euskal Herriko emakume sortzaileen talde motorekoa naiz, orduan, bertan gaude 4 sortzaile marabillosa, eta laguna garela ezer baino gehiago, baina horrek bai albidetu dugu azkenen sortzaile pila bat ezagutzea, eta bai, zerrenda luze daukat zuei aurkezteko, osea que... Ze onda. Bueno, bide batez, besarkada bat Dinagu kolektiboko beste kidei, ze aspalditik ezagutzen ditugu, Karmele etorri zelako ona kontatzera Dinaguren inguruan, Maria Romero Laspiurrekin etorri ziren azokaz hitz egitera, eta ordutik, azoka pia bat egin dituzue, eta hoxe, beraiei gure besarkada hemendik. Iazki Lili Arru ere gurekin egin baino gehiagotan izan dugu. Eta, oraintxe gogoratzen ez ditugun gehiago, Bueno, Dinaguren azoka batean eskuratu genituen hortxe. Txakur gorriaren bilamina horiek, bai. Eta gauza gehiago. Angoran daukagun pote hori, daukagu buelta emandak atilu. Zentsura. Bai, Instagram etorri da gure laborategira. Titiak zentsuratu ditugu, ez jarraitu buelta materan horri, Oso ondo. Bai, Dinaguren bidez erosi nuen nik baita ere nire kamiseta gukoena zela ez daukat potota turutetarako, eta galdu egin dut. Bai, zaizu zepena, eta ez dakit identifikatzen nun demontre galdu duten. Agian lapurtu egin didate. Agian lapurtu egin didate, ze oso politia da. Gauza esango izut goi kamisetak bizitzan galtzea, bizitza dinamikoaren ondorio. Gau eroren baten seinale edo lako zer. Nik nuen zehaztasunetan sartu nahi joian. Asko dotoreago geratzen ari zen ere eufemismo hori bizitza dinamikoa. Bai, esan bai. Baina tira, izan daiteke gau eroren batean. Baina asteburu pasa joan zarelako lagunekin ez daki nora, edo egin duzulako ez dakize plan bat batean, edo parranda baluzatu delako, edo denakoa. Bai, noski, ez dut merkadonan galdu kamiseta. Noski bai. Zintxusia litzateken ez, Dinaguko kamiseta bat merkadonan galtzea. Bai, nik uste lapurtu egin didatela. Da pixkatu hain eskuin muturrak, solo el pueblo salva el pueblo, torre erabiltzen duen bezala, ez? Izango zan gauza ositxusia. Bai, oximoron bat. Oximoron raroa. Bai, aipatu ditugu hainbat sortzaile eta horrekin jarraitu aurretik aipatu nahi nuen lankidetzan ikusi zaitugula adibidez izain inurrikoekin eta egiten dituzula horrelakoak zuk badaukazula orain zure plataformatxoa sareetan eta ikusi dugula erabiltzen duzula plataformatxo hori ez soilik zure proiektua hitz egiteko beste eta zere hori pentsatzen dut naturalki jaiotzen zaizula. Bai, naturalki eta ikustetelako komunitate handi bat sortu dugula Instagramen, ez? Eta badaukagula publiko batera iristea eta nolabait eragitea, ez? Influencer egiko nuke, eta itela bat ere gustatzen, eta batutan zeta, influencerra zara, eta influencerra ba naiz,
izan dadila, olako proiektu ezberdina jendei erakusteko, igual balore batzun transmisio bat iteko, eta bai, kontzientzia batzuk pixkat igual astintzeko baita. Orduan bai erabiltze, sarea hortako baita bai. Bueno, influencer, beste hitz bat bilatuko dugu, baina bada azken finean influencerra da, bestengan influentzia daukan pertsona bat, eta zuk badaukazu bozgoraiu bat zure neurrian, eta hotx bat, eta jendeak jarraitzen zaitu. Gure helburua sekzio honekin da, sortzaile gehiago ezagutzea, eulez gain, sortzaile gehiago, eta orduan leireri eskatuko diogu, sortzailetaz hitz egiteko ez dakit, gaur badaukazun horrela pentsatuta sortzaile bat guri aurkezteko. Bai, badaukat. Eta bere lanataz maite minduta, bai. Eta da, Katalina Antxia, Saran, Atora Mantara proiektuakin. Atora Mantara proiektuaz, hitz egin genuen, lapurtu... Bai, arekin aritu ginen. Bai, kontatu gehiago. Katalina Antxia, Sara, ez da Saratarra, izatez are txabaletarra da, baina, Frantzian eman zituen urte pila bat, bere joskintza ikasketak, ikasketak baino, ez dakit, bizi esperientziak eukitzen, eta gaur egun, da, joskin bat oso profesional niretzako, eta dauka atelier txiki bat Saran bertan. De hecho, Saran, ni beti juten ez Sarara, eta beti plazan gelditzen ez. Plazan, eta hori ez, euskal pastela, kafetxo bat, eta hor, baina pixkat, Saran oinez ibilita pixkat, iritsi ginen, Katalina Antxian atelierera. Eta ditu lan batzu, zoragarriak. Ditu, txaketa batzuk gabardina esaten da. Liosko galtza batzu, batez atorak eta mantarak, esan arkondara estilora ez. Eta ditu ehun naturaletan, eta marabila bat dira. Eta dauka zerbait superberezia dela ikastarok emate ditula. Orduan, emate ditu gainera ikastaroak bere lanak sortzeko. Hau da, berak saldu egiten du gabardina bat, ezta? Ikastaroa da gabardina esakto hori sortzeko. Orduan, netzako marabila bat. Zebitxia, ze batek pentsatuko luke, nik sortu baldin badut ez ziot erakutsiko beste inorri hau egiten, eta orduan behartuta egongo da nire produktua erostera. Hori da. Eta Katalina pixkat filosofia hori hautsi nahian, itegu ikastaroa bere lan propio, bere patroi propioakin jendea erakusten. Eta itezait pixkat sinestezina, inoiz josteko makina bat hartu ez duen pertsona batek, astebetean gabardina bat josteula. Eta da, niretzako, marabila. Nik ez nire burua gai ikusten. Nik ez da, eta gaina nik badakit, izate diot, eske nik josteko makina badakit erabiltzen, eta baina eske ez naiz gai ikusten astebete noi egiteko. Josteko makina ikutu ez duen pertsona batek, egiten du gabardina astebetean. Eta gainera, proba daude, argazkiak, eta ikustu egunero transmititzen du nola doan ikastaroa, eta ostiralean danak irtetzen dira beraien gabardinakin. Webunean jartzen du ez dut amore emanen nire lanarekin zuek gloriatu arte. Hori da. Eta oso filosofia politia da. Eta aipatu genuela hemen Atora Mantara guk, martxo partean lapurreta bat izan zutelako. Ze pena horrelakoak jasotzen ditugunean, lapurtza beti dago gaizki. Baina sortzaile txiki baten tailerrera sartu, eta lapurtzen duzunean, lehen aipatzen genuena ez duzu proiektua, ez duzu produktua soilik lapurtzen, hemen badago atzean beste zerbait proiektu handiago bat, eta bizi modu bat, eta sekulako kalte ere egiten du horrek. Amets bat lapurtzea nire ustez. Eta gainera, justo Katalinei gertatu zitzaionei izan zen, intzula estok potente bat, bere arropena eta hola, eta igonzun Instagrama jo beraz, lako estok polita daukaten, eta horrengo gunen, igonzun nola bere estudioa utxa, hori ez, erropak esan leku hori utxa, eta, netzako, oso gorra, Hemendik gure bezarka da baita ere, Kaialini. Horrela joango gara proiektu gehiago ezagutzen, ibili zinelako zu udan, baita proiektuak ezagutzen. Bihurtu daia zure bidaiatzeko hau izaten da, korrika hasten denak bezala bain joaten dela ez dakit nongo maratoia egitera, zu orain joaten zara zure oporrak horrela. Egia gehiago igual jatekoakin edo erlazen otzen dugula, askinan bikotea baita gustatzen zaio pixkat lehenengo sektorean mundu hori, eta gustatu baino gehiago pixkat.
fan baino gehiago da, pixka lehenengo sektoreana, eta orduan gehiago juten gara, igual proiektu txikiak, landa ere muko proiektu txikiak ezagutzen, baina bide batez nik esati dut, bueno, lehenengo sektorekoat, baina baita sortzaile txiki bat. Orduan juten gara pixka txandaka. Eta bai, gure bidaiak oinarritzen dira, gainera, jun baino lehen pixka formatzen gara, edo jendai galdetzei jo, inguru honetan ezagutzen duzu proiektu txikiren bat, ezagutzeko aukera, edo hurbileti pixkat bisitaiteko, eta bai, horretan oinarritzen dira gure opor txiki hoiek. Bueno, iruditzen zait, sekurako plana, eta amaitzeko gauza bat aipatu nahiko nuke, zezuk lehenengo sektorea aipatu duzu, eta burura etorri zait, galdetu nahi nizula, zerbait egin duzula erlegile batzuekin, baina ez zaidala argi geratu zer den egin duzuna. Bale. Balerdipeko estiakekin, Makinekin eta Inaxiokin, azkenen beraiek, beraien erlauntzetan argisaria ekoizte dute, bueno, beraiek ez, beraien erlek. Bueno, beraienek ez dian erlek. Hori da, beraien erlauntzetan errango edo algian. Eta argisari horrekin Makinek esan ziten, zerbait nahi zutela egin. Azkenen, argisari pila zeukatela, eta horrek irten bide bat bilatzeko beharra zeukatela. Eta gaur egun, pixkat ondakinak murrizteko asmoakin ezagutzen dira, telak argisariakin. Orduan da, tela bati argisaria urtuta, tela igurtzi, eta orduan bihurtzen da argisarizko tela bat bezala. Orduan da, tela moldagarri bat. Eta erabiltzen da asko, potetxotan eta, intxaur batzuk, edo denalako, potetxoa izteko, edo paketetxoa egin eta sandwicha lanera eramateko, eta hola. Orduan, nire poltsen tela mutur soberakin oiei bigarren bizi bat emateko aukera da, eta beraien argisari horri bigarren bizi bat emateko aukera da, eta lortzen duen produktua da, etxe edo familia ezberdinetan, ondakinak murrizteko produktu bat. Boa. Bai. Zoragarria. Gehiago jakiteko, jarraitu gure influentzerra, beste hitz bat topatuko dugu esan dugu, baina jarraitu zazu gure influentzerra, Instagramen eule jarrita errez topatuko dute, gure entzulek, beraz, topatu eule hemen txatean jarri dute Gabonetako jertxeak, eta, Gabonetako jertxe bat edo zein jertxe izan daiteke, zuk ala erabakitzen baduzu, beraz, sartu eulen, eta azokaren batean nahien erosetezakezu jertxe bat gorka, eta Gabon hauetako zure mezuan, ze gorkak egiten ditu, Gabonetan Espainiako erregak eta lehendakariak egiten dituen mezu, telebistako mezu horiek bezala, gorkak urtero grabatzen du bideo bat, Euskal Herriari zuzenduta, eraz, azokaren batean euleren produktu bat erosi eta horrekin ateratzen den. Eskerrik asko Leira Jartzagoena, hitz egingo dugu, beste batean elkarrikosiko dugu, eta pentsatuko dugu hemen gure produktuen azoka sortzaren kontoi. Adi. Bai. Gariren amapolarekin egingo dugu urrengo minututxoa, eta egingo dugu horren hemen bigarren kafean entzuleok. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goizeko 10:49 minutu, eta hementxe gabiltzagu aurrera egiten eta aurrera egiteko hainbeste aukera dauzkagu. Erabaki dugula nondik eta, asteburuko agendari erreparatuz egitea aurrera, badakizue arte eszenikoen proposamen mordoa ekartzen dizuegula hemen ostiralero, Oiana Maritorenaren presentziak ere badakarrelako, nolabait energia hori, eta hortik abiatuko dugu gaurko agenda. Energia onarekin eta Morebita Etxanoko zornotza aretoan izango den emanaldiarekin, Oiana. Hoixe, bertan Marmarra Teatroak taldearen lana ikusgai egongo da, arratsaldeko 8:00, eta bertan
galdera hau erantzun edo, beintza planteatuko dute. Zer egiteko gai gara beldurragatik. Eta horren inguruan ziur H-teatroakek lan interesgarria sortu duela. Jon Plazaola Tutun Platz lanarekin Leioan izango da, bertako kulturetxean gaur, arratsaldeko 8:30. Eta arteari buruz, eta artea lana eskaini Zarauzko modelo aretoan egongo dira Joseba Paolaza, Ramon Agirre eta Asier Ormaza arratsaldeko 8:00. Sekulako arrakasta izaten ari den eta Euskal Herri osoa goiti bera zeharkatuko duen Minan, gaur Zumaian izango da, bertako Aita Mari antzokian 7:30, larun batean Arrasateko Amaia antzokian ordu berean, 7:30, eta igandean Leitzako herriaretoan 7:30. Minan ikusteko gogoa baldin baduzu, muitu. Zesarrerak berehala agortzen dira. Donostian 4 egun eskaintzeko asmoa zuten, 4ak agortu ziren, 5. egun bat eskainiko dute, eta hori ere agortu da. Beraz, aprobetxatu egin beharko da dauden aukera hoiek, lan zoragarri hau ziur. Nik ez dut ikusi, datorren astean ikusiko dut, baina ikusteko. Eta bakarrizketen edo stand-uparen, mugimendua gero eta zabalduagoa da Euskal Herrian, ez? Eta gaur Antion Telleria egongo da Arriagako Lombo aretoan 8:00, bakarrizketa ezberdinak eskainiko dira hainbat ostiraletan, eta gaur Antionek eskainiko du bertan. Katana, atzo estreinatu zuen Ana Goitiak, oker ez dakit ziur nun estreinatu zuen. Nik ikusi dut. Nik ere ikusi dut, baina ez dut gogoan, eta Jon Plazaola eukizuen sarreran edo, ze uste dut ohiko ere bihurtzen ari dela bakarrizketa hauen aurretik gonbidatu moduko bat izatea. Eta gaur Katana eskiniko dute Orexako Kultura 15aldian arratsaldeko 8:00, eta badatozen asteetan ziur lan hau ere ikusteko aukera izango dugula. Ari naiz ikusten bere Instagramen eta hainbeste mezu bitu Euskaraldiari buruz, ez dudala topatzen estreinaldia non egin zen. Jonen Instagramean ikusi dudala gaur goizean atzoko bideo txiki bat. Baina zuen lekua gartzen. Ni antzokia ikusten nabil. Antzokia, bai, hori. Wow. Ez da lekeitio, ez da? Hori oso ezagun egiten nahi zait, baina... Labeaga aretoa. Labeagan. Vale. Jo, Labeaga da Urretxuko aretoa, ez? Ez. Bai, Urretxukoa da. Urretxuko aretoa, bai. Urretxun egin zuen. Ekartzen dizkiguzu hainbeste areto. Bai, nik genuen gogan. Dauketan kortozirkuitoa, zen ikusten areto horretan egon naizela, baina horrein txezut gogoratzen egon izana. Eta gogoratzen dituzu, zeneri lankideak esaten dian bakoitzan gaur, ez dakin ora goatzen, tani... Eta iristeakoan konturatzen zara, ostras, bai, hemen egon naiz. Baina ez ditut lotzen askotan aretoak... Bai, ni Labeagan inoiz egon naiz, baina ez dakit zertan nola, zergatik. Gaur Orexan egongo da, ez Urretxun, atzo entzan Urretxun. Eta stand-up, kasu honetan ez da bakarrizketa bat, 2 artista ditugulako, Mirari eta Idoia Torregarai, eta Orion egongo dira bertako saregilean arratsaldeko 8:00. Beraien lanetan ohikoa den bezala, hemen ere genero eta egunerokotasuna izango dituzte ardatz. Nik ikusi nituen, da. Lan honetan? Bai, lan honetan. Nik honetan ez nik aurrekoan. Stand-upekin eta gomendatzen dizatu, joan, eta barre egin. Eta eraman zuen senarrak. Edo bikotekide... Bai, baino... Bai, buruan irudikatu dut, senarra, pixkat gizon helduago bat, eta bai, eraman. Zuen bikotekide, gizonezko bikotekide... Gazte askok ere beharko lukete, ez dakit. Bai, horzatute badagoela ez, ulako U-formako garapen bat. Bai, hori... Bera hori gazteenak garai batekoak baino atzera gote dauden genero ikuspegian. Esaten du neskatuak geroz eta feministagoak direla eta mutikoak geroz eta kontserbadoreagoak. Zorretan ere Ika Antzerki konpainiak eskainiko du Oñatin, gaur bertako Santa Ana udal antzokian 7:00, eta igandean Azpeitian egongo dira. Soreasu antzokian 7:00. Ilargiaren alabak lana ere ikusgai izango da Azpeitiako Soreasu antzokian, hori gaur izango da. Ez igandean Zorretan egongo delako, eta hauek ere agortuta dute, Barrexerkakoek Nastanburi gazte eszenan eskiniko dute gaur tabia 7:30, baina dagoeneko sarrerak agortuta daude, beraz urrengo emanalietara joan beharko dugu.
Baina larun baterako badaude proposamen gehiago. Kiston itxura dauka lan honek. Artxibo biluziak. Bai, ikusi nahi dut, baina, karo, kanpora sartzen oraindik ez dut ikusi, eta intzalkainek ikusten modu, agertzen naizela artxibo biluzia ikustera. Azte buruan kompleto indizakezu zeuk errespanago, bai, badago. Bihar dauka artxibo biluzia eta igandean. Ni naizen nagoena, ni naiz kanpora doana. Begira. Bai. Karo, hola zeingo ezu. Ez diguzu kontatu? Noa, unibertsiadeko lagunekin orbarara, naparro... Ez duzu esan bihar altxasun kontzertua daukazu. Bai, daukaz seguru bat. Horain dik nire lagunek ez dakite. Unibertsiadeko lagunek. Orain enteratzen ari dira? Ez tirantzuten hariko. Hola! Jusi. Nire unibertsiadeko lagunen artean, euskaraz daki sasi katalan, sasi naparra den Ignaziok, beste guztiek ez dute pitzik egiten. Nik gaur joango naiz Orbarara, gero handik egingo dute bihar Altsasura bidaia, eta jendea pentsatuko, dena Naparroan, Naparroa handia da, gero! Oso. Orbaratik Altsasura ez da egit ordu terdi edo 2 ordu izango ditudan, ordu terdi pasatxo behintzat bai. Joño, loiutik Parisera egazkina azkarrago jatena. Baina, karo, Orbaratik abiatu, hor iratiko oianetik, eta errepideak ere ez dira, bixi-bixi joateko modukoak. Gero zalantza daukat, Orbarara itzuiriko naizen lotara. Eta zergatik ez diezu esan, zure lagunei hau? Azken momentuko zerbait izan delako, edo bestela bertan bera. Ez? Ez. Han esango diet. Oaindik ez dute oso ziur joango naizenik ere nik uste. Ja espezialito horietako bat. Bueno, zuk ere ez dakit oso ziur daukazuz, esan dezu, ez dakit gero bueltatuko naizen. Gero larumatean ez dakit Altsasutik Orbararako bidea egin, eta igande goizean Murillo de Gallegora joan nahi dut Pirauan Gallego ibaia jeistera. Noiz daukazu asma beraiekin egotekoa? 2 minutu. Gaur. 2 minutu. Gaur eta bihar goizen. Gaur bihar bazkal ordu arte. Gauzat esango izut. 8 umerekin datoz nekazal turismo batera. Galdera irauli egin barko litzateke. Noiz daukate asmoa beraiek gurekin egoteko. Hortik hasi, hori zuenekien. Hori horrela izan da, nik ados. Aizuk ere zure. Ez dut nahi rarito egia izan, muga bajarri dutur, joango naiz, baina nire buruari ere denbora eskaini nahi diot, eta ez du nahi egon bi egun umeak zaintzen. Hor, zurekin bat egiten dute, baina hori ez genekien. Kontua da, ezingo duzula ikusi, ez antzerki, ez artxibo biluzia, eta artxibo biluzia oraindik bidea egingo du, baina kanpora sartzen nahiko azken txampanda biela diote. Bai, esango nuke. Zuko juri lasai bota ura beldurri gabe. Bueno, baina artxibo biluzian ikusi daiteke bihar Oiartzunen. Bertako landetxean, arratsaldeko 7:00 eta aipatu dugu Intza Alkain, eta beste berarekin holtza konpartituko du Javi Barandik, duela gutxi ere, gurekin hemen izan dugunak. Eta karo, zergatik du larun batean, emanaldia, ostiral eta igandean, bera dabielako zorretan ekin batetik bestera. Orduan, agenda hauek ez tarrixa, hola, uztartzia. Produktorek eukiko dute euren lana. Baina, baitugu proposamen gehiago. Iesi, Aramaioko kulturretxean eskiniko dute larun batean 7:00 eta igandean Zuiako Murgiako udaleko areto nagusian 6:30. Eta hemen ies egiten duten bi emakumeren bizitza ezagutuko dugu. Dantza pixka bat ere badugu, deixente esango nuke. El grito del elefante, Guillermo Weikert eta Zurine Benaventek dantzatuko dute Ignacio Monterrubioren musikarekin Gasteizko Artium Museoan 7:30 eta improvisaketa ikuskizun bat izango da. Together, Burlatako kulturetxean eskiniko dute 8:00, bi pertsonen arteko elkarketa erakusten duen dantzari bikainez osatutako lana. Kuoske tandem abutere, Iruñako Museo Unibertsitatean eskiniko da 7:30 eta Oteizaren unibertsoari eskinitako lana da bera. Paraíso de los Negros berriz, Donostiako Victoria Eugenian eskiniko dute 7:30, Maria Pajes zuzendari eta konpainiaren flamenko ikuskizuna. Baina ez dakit tarte emango didan bukatzeko edo hemen gera. Bai. Bueno, jarra. Ez dago boletinik. Tierra de Nadie lana ere, Eva Guerrerok sortua, Gernika Lumoko herri antzokian eskiniko dute 7:00 eta bertan dantzaz gain, ahotsa eta zuzeneko musika ere izango ditugu. Aspaldi hemen izan genuen gure flamenko artista, La Pulga, eta jarraitzen du. La Pulga izango da, dagoen artistarik presenteena gure bizitzetan. Sare soziale edo bidaltzen duen informazioa. Eta WhatsApp ere bere kontzertu guztien berri izaten dugulako. Bai, nik ere izaten dut. Bai. Irakurtzen duzunean, bere ahotsarekin irakurtzen dituzu gozanik, bai. Bai? Haina hotx berezia dauka. Irakur dezakezu hau?
Ez dakit imitatzen, baina, irakurtzen dudanen, nire buruan entzuten duzu. Bere hautsa. Nik beti begiratzen dut, ea ikastaro asko ere eskaintzen ditu flamenkokoak, ea bat-ematen ben inguruan den, joateko, baina dena Gasteiz ingurun izaten die. Bakitzen barezu noiana. Lagun dantzari edo flamenko zale batzuk elkartu, eta esan lapuluari, eizu. Badauzkat 6-8 amar izan beharko dituen lagun, prest ikastaro baterako. Bai, eske gustatuko litzake, nik inun behin, flamenko ikastaro, baina ez zertaz gotzen. Baina asko gustatzen dit. Javier Maria Pajes ikustera joango naiz. Bueno, Arima Azkoitiako Baztartxo udalantzokian egongo da 7etan eta bertan flamenkoa eta txalaparta uztartzen ditu. Eta Angel, baina izkimutuarekin edo atxearekin, Bilboko La Fundizionen egongo da larunbat eta igandean 7etan. Eta hau, Valentziatik datorren lana da eta Euskal Autonomia Erkidegoan estreinaldia egingo du bihar larunbata. Hortxe larun baterako dagozkion proposamenak, baina igandekoak ere baditugu gaur plazaratzeko. Eta tira etxe honetan oso zale edo asko maite dugun lan batekin abiatuko dugu igandeko proposamenen zerrenda Durangoko San Agustin kulturgunean. Bai, uda geldi eukizuten, baina udazkenean berriz ere landa biltza, postdatari gabeko gutunak lana, Durangoko San Agustin kulturgunean eskineko dute, igandean arratsaleko 7etan. Ikusi alduzu Juri? Ez dut ikusi. Ez, oraindik ez. Ez, eta horrekoan Xabirekin izketan aritu nintzen, lanaren inguruan, eta aipatu zidan, antzerki zikloaz aritu ginen gora eta bera, eta antzerkiaz beraz izketan, eta nik oraindik ikusi gabe, hau lotxa. Bueno, baina atera beharko duzu aukera bira Bizkaia aldera, joan zaitezke? Bai, baina kontua da... Ezin dudala. Ez, nik ez daukadala autorik eta asko kostatzen zaidala, mugitzea. Durangora badaukazu Euskotren? Luzea, bidaia luzea, baina... Bueno, norbait engainatu ezkero hori oraino hurbiltzeko, Orio Durango tarte hori errexe egiten da. Donostiatik abitu ezkero asko luzatzen da. Baina kendu ezkero Donostia Orio tarte hori, bastante... Moldetuko naiz. Bueno, baina badituzu beste aukera batzuk, Bakardadeak garaitu zituenak lana adibidez, Gasteizko Salburua Gizarte Etxean 7etan eskeniko da, eta bertan nasketa dago, baleta, bertsolaritza, antzerkia, denetara, eta Amerikara bizitza hobe baten bila joandako artzainei egindako edo eskenitako lana omen da, beraz, nik uste dut, politia edo interesgarria izan daitekela. Inigo aipatutako kanpora sartzen lana, Mungiako Lalde aretoan eskeniko dute 7etan, eta esan duzun bezala, ziurraski, bira amaitzen edo hariko dira, emanaldi desente egin baitituzte orain arte. Andoni Mutiloak jarraitzen du bere sorkuntza prozesuetan, baina baita aurretik egindako lanak eskaintzen ere, eta sexua, Elgoibarko Aitagirre kulturgunean eskeniko du eguerdiko 12:00. Hemen izan genituen Pistifaktoria konpainiakoak, hau gerra bat da lanari buruz ere aritu ginen eurekin, eta Gernika Lumoko Astran 7etan egongo dira. Eta maitzeko dantza pixka bat, Tioteronen semeaken azken lana, aurreskolari, Larrabetzeun eskiniko baita igandean, eta hortxe, dantzaz gozatzeko ere aukera izango du. Basta makal aste buruntarako dagoena, zuek pentsatu, norbait engainatzen duzuen, trenezo azten, Renferen puntualtasuna kontuan eukita horrekin kontuz, Euskotrenek asko irauten du, baina puntualagoa da, garraio publikoaren egoeraren inguruan ere goden batean egin barko genuke hausnarketa sakon bat, ze amatxo maitia. Baina tira, hausnarketa baino gehiago lehen Goiurik aipatu du, bide bat esango dizuegu entzuleok arazo teknikoak medio amaiketako boletina saltatu behar izan dugula, baina eguerdiko 12etan izango duzuela informazio guztia hemen, naiz irratian gure informazio zerbitzuen eskutik, baina badago, azken egunetan bolo-bolo dabilen kantu bat, bolo-bolo dabilen errealitate bat, eta ikaragarrizko energia transmititu duen urte muga bat, edo urte muga baten kantua. Belar artean, bakardadean, biluzik dantzan. Oinak bustirik, lurraren erdian, belarrarekin jolasean. Pentsamenduak
joan egin zaizkit egunarekin batera. Iluntasunak hartu egin nau negar malkoak. Gau ilun honen azken arnasketaren azkenengo segunduetan nik ere oiukatu egingo dut. Munduak hasten banau, lurronek askatzen banau, zerbait utzi beharko dut, behintzat euritanten artean. Ilargiak erakusten duen aurpegiaren aurrean eskatzen diet, oiukatu zizar galduei, nire negar malkoek ernalde zatela lurra, nire arimarekin energia banaiz, gau ilun honen azken. Bueno, talentu festa, hemen ikusten ari garena elektrizitatea zean maizen kantuaren 25. urte hurrenean aurpegi ezagun asko, euskal kulturako, euskal kantugintzako izen handi mordoa, lagun ditugun asko ere bai, eta saio honetan azken asteotan bide lagun dugun Eire Maia ere bertan izan da, elektrizitatea kantatzen, ikusten dugu hemen, ez dakit izen guztiak akaso esan behar ditugun, Sara Zozaiari da oraintxe kantuan, ikusi dugu Lider Hernando, ikusi dugu Jon Elaspiur, Sune, Itziar Ituño, Izaro, Lat Salvador, Labasu, J. Martinarrak, Afrika Biban, Eire Marekin batera Iresa ere, biak, Janire esan ezin, zein gehiago, nireko abeslaria, Bulpisekoa. Bai, nileko abeslariaren izen horren joan zaigu. Jo, ez bizimodu hau, ez dago burua ja. Bueno, Humus taldeko Natalia Garmendia ere hori ikusten dugu. Bai, Afrika Biban, Itziar Ituño, Libe, Nati Penadas, Ane J. Martina, Izaro, Lider Hernando, Sara Zozaia, Ane Sua, Izaro Altzaga, Loba Lois, Sune, Eider Iturriaga, ni hil. Janire Sua, Maite Jesukrista, Olaia Intziarte, Eire, Jon Elaspiur, Mamen, Olat Salvador, Esan ezin, Jon Elaspiur esan dutez. Bai. Katxalin J. Martina, Maren, Uxue Untza, Esti Márquez, Labasu, Maria Blanco Mabu, Zaloa Kokain, Ioldi, La Furia, Natalia Garmendia eta Zoe Igartiburu. Vale, denak esan ditugu beraz. Bueno, ondo. Nik gauza bat daukat buruan eta ezin dudala, lasai geratu. Nileko abeslariaren eta zera, oraintxe Ni hilekoa, Eider Iturriaga. Esan du, Ados. Vale. Nastu nauzu eta nastu naiz. Kantu ederra, energia ikaragarria bertan sortu zena, behintzate saretan jakin dugunagatik, nik Janire Arantza berekin erazken egunetan kontatu dit, nola bizitzen ibili den, eta Eire Maiak ere azken egunotan kontatu digu nola bizitzen aritu zareten. Bueno, momentuan bizi izan zenuten Eire, eta orain kaleratziak ere sortzen du berriro, ez? Ola berbizitze bat edo. Bai, guk esan ikan entzun da, momentuan geduela estudioan hor goatzen naiz Izaro aizanean grabatzen bera hotza, Olat grabatzen aizanean, bertan godela zuzenean estudioko momentu hori bizitzen eta kristona zan, ja, hor nola ze energia zehon zen bat, emakume ze kristona izan zen, eta danak gauden oso emozioa hontan ikuste oso barrutik eramaten oso hola geduela danok, eta kristona izan zen, egia esan. Eta hori, guain entzutia, eta ikustia, eta berriz hori bizitzia, baita guain jende danakin ikusi ulakin, kristona, oso kriston boteretxoa esela izan zen danontzat nik uste, oso empoderantia, eta izugarria izan zen bai. Unkituena akaso aiora izan zen? Bai. Bueno, bideoaren bukaeran ikusten da negarrez. Bueno, eta Itziarretu nio. Bai. Baina bai, orokorrean danak nik uste malkoak aguantatzen. Intentsoen klubean hemen asko ondo sentituko liratek ez da. Bai. Eta hori, danak, nik uste danok eginala retenitzen malkoak hor, eske kristona zan, hor magia eintzan. Eta danak batea gure ahotsak entzutia, hor duen horretian da sentitzen zenun dana ahotsak zure inguruan, eta izugarria esan da. Ez que 25 urte egiten ditu abestiak, eta 25 urte hauetan abesti hau entzun dugu, eske zenbatetan, ezin dezu zenbatu. Eta 21 urtekin edo grabatu zuela, behaiek kontatu ziguen, eta hori, 21 urtekin kanta hau bitia, wow.
Eta ze ondo geratzen zaion kantua kantatzen duen Orori. Eta ze desberdin. Bai, eta ze zaila izateken gustatzei gehiago momento edo hau. Denak die ikaragarri honak. Bakoitzak iteu bere kanta da kristona da, osea, kontrasteak ebe Sarak kantatzen unean bere hautzetik nola entzutan edo sune batek edo, ez da egit, da kriston kontrastia baino kriston ondo batzara. Hoi dago, jolasa egiteko begiak itxi, entzun, eta ahotsak identifikatzea banaka eta esaten duzu, hau, jolas polilla da, bai. A ber, azken finan, hau da, gure We Are The World. Cindy Lauper, Bruce Springsteen, Michael Jackson, Quincy Jones, hauet denak, elkartu ziren We Are The World erako, eta gure We Are The World da abesti hau. Demosuan eginan horrekin brometan, gero kanpoan katekin azeon. Bai, eta jarri, altaboz batzen jarrita, eta bukaeran kanta hori jarri zuen, danak hor helduta ginean, eta bai, broma hori hortzen. Nire gorputzak eskatzen dizkidan atea purtuetara. Onena. Bai, Sarake nola egiten dion azken esaldionetan tokia deno kantatzeari, Bai. Gauza desan, izut, igual graziosenetakoa Iresa dago, Wow, eske Iresak... Oso graziosa dago iran, como ume txiki bat Euro Disneyen. Eske, ja bideu astea, eta Iresa da nik euden ja hola. Biuko txikiz la parra agontatzen da. Behitzen dion da esaten un bastio, biteko ze parrez lertzen hasiko esamen erdian. Eta igual ezin de konta, baina, bueno, Eiresak playback intzu, no? Eiresa. Porque, claro, Eiresa, bueno, ez da, abestia ez da bere punto fuertena esango du. Eta bukaeran danak elkartu ginean, etzan grabatu baina bideoako zeon. Eta nahizun kanta baina, justo aiora behian genekan. Eta izan zaren plan, bale, eze kantoko ni de koña, porque aiora hau. Eta entzuten un Eiresa hola moitzen, eta gestikulatzen da, bere arna santzuten un baina, etzan kantatzen da. Demosan parre agontatzen. Bueno. Gero ikusten da, irudi batzuk badaude, elkar besarkatzen, kanpoan zaudetela, eta momentu baten Eiresa barrez lertzen agertzen da, Bai, oza, oso egun polita izan zan da, oso ondo pasa genuen. Ze guai. Bueno, Eire Maia Manterola kantua makarrik ez, kazetaritza lanetan ere badabil batetik bestera, eta tira, jarraian entzungo dugun erreportaje honetan hortxe izan zara, Iria ikusgai, Iria jokoan erakusketa barru-barrotik ezagutzen, eta erakusketa oso ondo ezagutzen duen pertsona batekin. Bueno, segituan entzungo dugu, konta iguzu nondik norakoa izan den esperientzia hori Antxe Euskadiko Arkitektura Institutuan, Eire? Hori, Donostiko Alezarrian dago kokauta institutua, eta berta junintzan, laugarren solairuan daka erakusketa bat, Iria ikusgai Iria jokoan, eta da pixka bat, bideojokoak ze eragin alduen euki arkitekturan. Dibidez, tresna bezala asko balio dula bideojokoak, espazio horietan probak egiteko, edo arkitekturako lanak egiteko, eta gero bizitza realia eramatitue proiektu horiek. Eta oso interesgarria izan zan esan kontu zizkion kauza gehienak. Eta, Bea Martin Etxeberria Larrañaga da, beak eramatitu eventuak eta erakusketak institutuan, eta, kauza asko kontu zizkion. Eire Maia izan da beraz Martinekin, eta ezagutuko dugu haren ahotik, haien ahotiko besan da, Iria ikusgai, Iria jokoan erakusketago. Bueno, segituan ezagutuko erakusketa hau, ezagutzen saiatuko gara, une batetik bestera. Bien bitartean, 11 eta 14 minutu ditugun honetan, hementxe zarete, naiz irratian, bigarren kafean, eta uste dut, orain bai, gai izango garela, esan da bezala, erakusketa ezagutzeko. Gaurkoan, Donostiko Alezarrera etorri gara Iria ikusgai, Iria jokoan erakusketa gertutik ezagutzeko. Euskadiko Arkitektura Institutuak bideojokoak Iriaren elkarkuntzarekin nola erlazionatzen diren aztertu du bertan. Estatuko eta nazioarteko 14 proiektuk osatzen dute. Erakusketa anitza da. Diseinu grafiko, eskultura eta instalazio interaktibo mugizaiak ere baditu. 14 begirada horiek ikuspegi kritiko bat partekatu nahi dute bisitariekin.
bideojokoari buruzko ikuspegia kontsumo objektu utxetik arago zabaltzeko, eta jokoak hiriaren inguruko sorkuntzarako eta osnarketa kolektiborako espazio gisa duten funtzio eraldatzailea azpimarratzeko. ...2008ko urriaren 24tik 2025ko otsailaren 9 arte egongo da ikusgai eta tarte horretan hainbat mintegi ere antolatuko dira. Madrilgo zentro-zentrotik dator ibiltari erakusketa hau. Ars Gameseko zuzendarikideak diren Luka Karuba eta Euridice Cabañez dira komisarioak. Madrilgo kolektibo honek hamarkada bat baino gehiago darama teknologiaren bitartez gizarte eraldatzailea sustatzen. Artea, pedagogia, filosofia eta ekintza politikoa uztartuz. Buelta bat eman dugu bertatik eta zer pentsatu eman digu. Gaur egun ezagutzen dugun Donostian, teknologiak zein eragin izan du bertan. Edo Bilbo, Gasteiz, zein Baionan, hiriburuen errepresentazio batean zerk du lehentasuna, eraikinek, jendarteak, sistemak. Gai hauek jorratzekotan, institutuko programaren arduradun den Martin Etxebarria Larrañagarekin elkartu gara. Egunon Martin, zergatik nahi zenuten erakusketa hau Donostiara ekarri? Hemen izateak zein garrantzia du? Egunon, ni esker institutura etortzeratik, eta azkenean erakusketa hau Madriden egon zan, zentro-zentro, nolabait Madrideko udaletxeak hiriari buruzko hausnarketak egiteko espazio bat bada, bertan erakusketa asko egite dituzte Madrid hiriari buruzkoak edo agenda urbana delakoari buruz, guk azkenean institutotiko askotan referentzan dugu beraiek zer egite duten, antzeko gaiak jorratze ditugu nolabait. Eta horrelako batean, erakusketa honi buruzko informazioa eritxu zitzaigun, eta bertera aberturatzean, esan erakusketa oso interesgarriak ikusten genuen ze azkenean guk ulertzen dugu nolabait teknologia eta arkitektura beti eta batez ere arkitektura errepresentatzeko, arkitekturak batez ere museotan eta kontserbatzeko momentuan beti dauka paradoxa bat bezalakoa, no? Nun nola erakutsi arkitektura museo batean, ezin dezu eraikina eraman, no? Orduan beti errepresentatzeko bideak erabiltzen dira. Teknikoenak, planoak, argazkiak, renderrak, baina, alako asko badaude, azkenean guk ere aniztasun hori bultzatu nahi dugunez, bideo-jokoa oso tresna garrantzitsua eta oso tresna goteretsua da arkitekturari buruz egiteko, eta horregatik erakusketaren gaia eta arkitekturarekin zeuken erlazioa, oso aproposa ikusten genuen, institutura etortzeko, dekartzeko ez Donostia izateagatik, baizik eta, guk ere gai horietan pixkat lantzen hasteko. Ez dago banatuta edo ez dago nolabaiteko egituratua bideo-joko moten antzera, baizik eta beste logika batzuk dauzka piezak familietan elkartzerakoan. Orduan, erakusketan ere ikusten dira eredu asko. Eredu batzuk, non bideo-jokoa ere tresna bezala ikusten dute zeozer gai bati buruz hitz egiteko, adibidez, Sola pieza, Agustina Isidorirena, Agustina Isidori da Argentinako artista bat da, eta berak beti emakumearen inguruan eta generoa eta emakumearen aurkako violentziari buruz egiten du lan, bere praktika artistikoa hortan datza, eta berak adibidez lan hau erakusteko, non berak hitzein nahi du emakumeak etxera bueltatzerakoan gauean bakarrik jasate duten nolabaiteko violentzia hiriaren partetik, no? Violentzia urbanoa hori. Orduan, hori berak artista bezala erabakitzen du bideo-joko baten moduan izango dela nola erakutsi, no? Orduan, pixkat hori ere azkenean erakusketa honetan dauden ereduak oso anitzak dira. Badira oso bideo-joko txikiak, edo baita ere bideo-joko experimentalak, edo baita ere, bideo-joko klasikoak, cyberpunk eta beste hauek.
Arkitekturaren ikuspuntutik, hainbat modutara aztertu daiteke teknologikoki duten errepresentazioa. Zergatik da bideojokoena berezia? Azkenean bideojokoak, nire ustez oso bereziak dira, ze bideojokoak bertan espazio bat dira. Guk bizi garen espazioa arkitekturak moldatzen du, guk espazio horretan bizi alizateko, no? Arkitektura gure biltzan egunero dago. Bideojokoetan antzeko gertzen da, badago arkitektura virtual edo digital bat, nun bideojoko hietara jolasteko testu ingurua ematen duen, no? Orduan, eta baita ere gertatzen da bideojoko horietan, arkitektura edo espazio digital horretan pertsonen erlazioak sortzen direla. Zaila da ulertzea edo badakit arkitektura beti dauka materialtasun horren garrantzi hori, baina baita ere ulertu baldin badezakezu bere garaian ilustrazioan egin zirela proiektu asko marraztuak izan zirenak, baina inoiz eraikitzeko ez zirenak, oso gertu zeuden virtualtasunari buruz, no? Baina da ere marrazten ziren eta proiektu horien bidez arkitekturan hausnarketak eta bideak iriki egin ziren. Orduan baita ere bideojokoekin atzeko izan daiteken zer gertatu daiteke, gaur egun bideojokoak hor daude, jendea bertan ibiltzen da, eta geroz eta mundu jorratuagoak daude, eta baita ere, azkenean iritsiko gara momentu bat, nun realitatea eta bideojokoen mundua bateratu egingo direla nolabait. Hiria modu askotara eraiki dezakegu bai material bidez noski, baina baita simbologikoki ere, gizarte egitura politiko bat eraiki dezakegu hirian bertan. Bideojoko batzuetan hirietan kokatzen da espazioa. Zure etxetik munduko hainbat leku ikus ditzakezu, erreal edota fikziozkoak direnak. Beste joku batzuetan norberak sort dezake bere hiri propioa. Espazio horiekin interakzio bat izatean, norberak xurgatutako informazio eta baloreak erakusten ditugu. Bizitza errealan ere, hiri bat sortzen doanean, zer izaten du ardatz, zerren gainean eraiki nahi dugu hiri hori? Nolabait hiria, da, nik uste dut, gizarteak daukan, gizartearen isla fisikoa, no? Nolabaiteko, gizarteak dauzkan erlazio guztiak mugitzen diren, o gertatzen diren testu ingurua. Orduan, bideojokoak ere, gizarte hori sortzeko, beti daukagu nolabait daukaguna, ondarea, no? Hiriak ez dira gauza berri bat, historia guztian zehar izan dira, berez, nolabait ondare hori badaukagu ere kudeatetzeko beharra eta mantentzeko beharra, baina baita ere badaukagu zerotik hasteko, badaude zerotik hasten diren hiri berriak edo auzo berriak, edo baita ere moldatu egin behar diren beste auzoak, no? Orduan, forma asko daude hiria eraiketzeko. Plangintza bat dago gaur egun, eta plangintza horrekin, hiri berriak martxan jartzen dira, eta horiek dira nolabaiteko arauak. Badaude beste autogi batzutan, edo historian ere izan dira beste momentu batzutan, nun hiriak organikoki sortu dira, ez zegoen plangintza bat, eta hor beste hiri mota batzuk sortzen dira, baita ere oso baliotsuak. Eta bideojokoekin antzeko gertatzen da. Badaude hemen erakusketan adibidez Blockhood bideojokoa, nun zuk espazio karratu bat daukazu, eta bertan hiri vertikal moduko bat sortu behar duzu, nun helburua daen hiri hori ekilibrioan egotea, balantzatu da egotea, ze, pertsona gehiago sartzen bali dituztu, etxe bestizitzen dituzu, parke gehiago jarri barriko dituzu, parkeak ez dira beti toki berdinetan egon, eta pixkat nola hazi, baina beti balantza hori mantenduz. Institutoko laugarren solairura igo gara. Eta bertatik buelta bat eman dugu. Joku eta pieza ezberdinak ikusi ditugu, batzuk interaktiboak dira. Kutxa itxurako kolore arroxa duen karratu moduko batera sartu eta emakume baten ikuspegitik kaleak zeharkatzen ditugu. Bera, gu bagina bezala. Buen día,
Beste batean, emakumeok gauez etxera itzultzean sentitzen dugun izua erakusten duen beste pieza batean murgiltzen gara, proiekzio baten aurrean eseriz. Bideojokoak batez ere daukan gaitasun handiena da oso tresna transversala izan daitekeela. Agian ez jende eziagoarentzat, baina bai jende gaztearentzat, eta bueno, etorkizunean izango da oso herramienta erraxa hiria kudeatzeko eta baita ere herramienta ludiko bat, no? Osea, nola baiteko hiriko jabetzako erabakiak hartzerakoan, bideojokoen bitartez egiten balin badezu, nola baiteko errexagoa izan daiteke, edo, bueno, ezagit, hor badauka hori, gauza hori eta adidez hor ikusten da, oso erraz bauden bi proiektuak Games for Cities, nun Herberetako gobernuaren programa bat da, nun zein hirietan erabaki garrantzitsuak hartu behar zirenean, kontsulta popularrak edo partaidetza bultzatzerakoan bideojokoen bidez egiten zituzten. Orduan, hor badaude, eredu asko ondo funtzionatu duten, eta gero adibidez baita ere, kraftea ere antzekoa da, ritarrekin ordez, ritar txikiekin, aurrekin, no? Horrekin egiten dira tailer batzuk, nun aurrak identifikatzen dituzte beraien auzoetan edo hirian zehar erabiltzen ez diren espazioak, abandonatutako espazioak, eta beraiek pentsatzen dute zer nahiko zeluketen espazio horret. Orduan, Minecraften bidez, nahi duten hori eraikitzen dute, virtualki, ikusten dute, posibilitaten edo ez, piscina bat nahi dut, no? Ez da sartzen, baina, bueno, pixkat, egite dute lan hori nun espazio reala eta espazio virtuala, eta baita ere espazio virtuala pentsatzeko abstrakzio kapazitatearekin ulertzeko garaian, no? Osa, hor badaude bi puntu horiek nun nahasteko eta ondo nahasteko oso erabergarria da, zuk ikusten duzu nola egin dezun, digitalki egin dezun sorkuntza bat, errealitatea eman dezunean argazkiarekin kolaxa egitean, ikusten duzu posible da, ez da posible edo zer gertatzen da, eta azkenean hori interesantea da, eta baita ere, gero interesantea da, alkate edo zinegozientzat erabakiak hartu behar dituztenean oso bisuala delako, no? Idazki bat nun esaten den, nahi dugu hemen iturri bat hor dago iturria jarrita ikustezu da. Horrek ere oso indar handia daukate bideojokoek. Erakusketak baditu 4 ardatz tematiko nagusi, nolabait ikuspegi ezberdinetatik aztertzeko afera hau, joko espazioen arkitektura, game tourist, gobernantza ludikoa eta ludiktadurak dira 4 familia mota hauek. Lehenengoari helduta, joko espazioak zer dira zehazki. Izainetezke arkitekturak gizartean duen eraginaz jabetzeko modu bat, zen dira erakusketako pieza hauek ere? Bueno, joko espazioen arkitektura da agian azaltzeko errexen den familia, no? Ze azkenean batez ere Aida Navarroren lan batean bat da. Berak aztertzen du nolabait nola bere garaian 70garren hamarkadan telebista popularizatu zarean, oso modu bortzean gure etxe bizitzako domestizitatea asko aldatu zen, ze pasa ginen, hori, gure egongelak guztiz, beste formula batean ordenatzeko, nun telebista sofaren parean zegoen, telebista ikusteko, eta telebistaren inguruan nola baiteko etxea konfiguratu egiten zen. Hori baino lehenago tximiniak ziren, hori baino lehenago hitz egiteko edo olakoak, baina telebistak izan zuen garrantzi handia, eta nola baitek Aida Navarroko esaten du nola, guain bideojokoek ere etxebizitza askotan, etxebizitza horrean forma baldintzatzen dute bideojokoetara jokatu alizateko. Gobernantza ludikoa da 4 ardatzetako bigarrena, hau agian gizarterako sistema ezberdinek bizitza errealean izango luketen funtzionamenduan zentratu dezakegu, sistema politiko, ekonomiko eta sozialak ezarriz. Honek gure hiriekiko erabaki bateratuak praktikan jartzeko balio dezake? Bai da, hau da, Aizenburak ere oso argi esaten du, no? Hiri bateko erabakiak hartzerakoan, bideojokoak, hau da, era ludiko batean
erabaki horiek hartzea. Orduan, hor dauden, lehen aipatutakoak dira, no? Pues Craftean, umeek erabakitze dute toki abandonatu batean zer egin, edo Games for Cities, nun, beraiek bideo-jokoak erabiltzen dituzte partaidetza eta erabakiak hartzeko, vamos. Hirugarrena Game Tourist da. Paisaia digitalan kokatzen dugu hau, irudimenezko espazioak arakatzeko eta harremantzeko modu berriak proposatuz. Bai, Game Tourist pixkat da ulertzea nola iritsi daiteke momentu bat nun bideo-jokoak hain ondo sortuak edo hain politak edo interesgarriak izan daitezkeen, nun ja zu bideo-jokora etzera sartzen jokatzeko, baizik eta sartu zaitezke ja turismoa egiteko, no? Hiri sortuak nun zu, zaitezke hiri horietatik turismoa egiten, hiri hori, genan logika berdina da, no? Turismoaren logika hori, bideo-jokoetara aplikatuta, baita ere, bideo-jokoak, hiriak dira, realitate digitalak, baina realitateak dira, eta bertan ere, esploratu daitezke, turismoa egin daiteke, eta... Azkenengo puntua, ludiktadurak kontzeptua da. Honek galdera batzuk proposatzen dizkigu. Nork diseinatzen dituzte gure hiriak? Nola konfiguratzen dira hiria esperimentatzeko eta asimilatzeko moduak? Espazio ezberdinek gauza ezberdinetara eramaten gaituzte bai jokoan eta baita bizitza errealan ere, ezta? Bai, ludiktadurak azkenean da nola nork, galdera hori botatzen du, nork diseinatzen ditu, baina batez ere nork diseinatzen ditu eta ze kontzeptu dago diseinu horren atzean, no? Adibidez, reality pieza, egiten du nolabait, ez da bideo-joko bat, pieza audiovisual bat da, baina artistak, uste dela Keiichi Masudak, berak bertan islatzen duena da, nolabaiteko etorkizuneko distopia bat, nun ja Appleko betaurreko hauekin goazen kaletik, orduan errealitatea eta errealitate fisikoa eta errealitate digitala guztiz bateratuta daude. Eta horrek ze eragin du edo ze bultzatu dezakeen bai, hori supermerkatura zoat eta ja ez dezu, supermerkatua personalizatuta ikusi dezakezu, zegoen egin badezu supermerkatu horretan berdea izatea eta odeiak egotea pareten, horrela jartzezu, baina beste gauza bat nahi bali badezua. Eta orduan ja horrek ere bultzatzen du errealitate fisikoaren galerari, zerola ja errealitatea beste filtro baten bidez ikusten duzunean, errealitate fisikoak ez daukain besterako hartarrantzia, orduan zeba kaleak ondo margotu edo politak euki, total hori filtro baten bidez egin dezakezu, no? Piskat, sare sozialetan ere pasa daitekena, filtroekin, argazkiekin, eta hori, azkenean, iritsiko da momentu bat, nun gure interakzioak hain digitalizatutak izango diren, ja, errealitatea oso, hori, balio gabetzen jungo da, nola baita. Eta ja, amaitzen joateko, zein da etorkizunean izango dugun hiri estiloa? Beno, ezakit, betaurrekoak izango dira, ezakigu, no? Baina hori, iritsiko da momentu bat, nun iPhonearekin gertatu zen bezala, nun erabaki tonto bat esan ez dena pantalla izango da, eta bakarrik botoi bat. Eta dena taktila izango da, hor erabaki bat egon zan, eta, arteak edo, hori esan zuen, hau da bidea, no? Eta hortek aurrera, ja, denok horreak ahondia. Orduan, gu oraindikan gaude puntu horretan, nun beste hori ez da atera oraindik, ateratzen da, baina momentuan nun hori atera eta gizarteak edo ekonomiak edo merkatuak esango gugu. Hau da jendeak edo baino duela bat, klaro, orain bide askotara egiten ari esport guztiak, eta klaro, da horren garapena, kristona izango da, eta momentu horretan, zakit betaurrekoak izango diren, zoat izango den, baina takit nik uste duela 10 urte ez zuk esaten zen, mobilarekin ez naiz beti toki guztitara jungo, eta egun ja
ez dezu, ez zea mugoietik separatzen, no? Hor bago pentsamendu hori, zupetxatu ezakezu, no? Igual parkera noanean ez ditut betaurrekoa behar, ze justamente, haidet, tura edo realitatea esperimentatu, baina, ez dakit. Osea, zenbat pertsonak eramate dituzte kaskoak. Arpodak irian zehar, iriaren soinuak ez entzuteko. Ze iriaren soinua paitsaia da, osea, soinu paisaia da, baina hori da, baina zuk ez dezu nahi blokeatzen dezu. Osea, ez da, logika berdinarekin ez da hain urruti ere momentuan bisualki ez aurritxuzik da. Edo, ze tal, ez. Ja, maitutza temateko eskerrik asko ateak zabaltzagatik eta hausnarketa honengatik. Askotan gure aurrean ditugun eta ikusezinak diren gaiak hor daude azalean, baina badute eragina bizigaren sisteman, eta azken finean badute eragina guregan zuzenki ere, ez baita hausaz. Arkitekturak bizigarri egiten du ingurua, baina beste batzuetan aurkakoa ere eragiten duela dirudi. Jarrai dezagun gure hiri eta herriak geure egiten, espazioak gure ganatzen eta herritik eta herriarentzat bizigarri egiten. Zigor, klasikoak prest? Bai, goiko apalean jarri ditut. Aimar, eta nobedadeak? Nobedade honenak, aukeratuta. Peio, nola doa zurea? Zine eszena honenak aukeratuta, disekziorako prest. Nekan eta Itziar, telesaiak zer? Thrillerrak eta dramak fondoan. Zientzia fikzioa, komedia eta animazioa ezkerretara. Hala, prest gaude. Igo Pertsiana, Naiz Irratiko bideokluba irekitzera goaz. Maite, bideoklubetan beti egoten da pornoa. Pornoa? Naiz Irratiko bideokluba, ostegunetan arratsaleko 6etan. Par une fraîche nuit d'été, béni des éléments, mon arrivée a fait sourire les dieux. Je suis né sous la lune, enrobé de sa lumière et de sa clarté. J'entends encore son murmure nacré chanter. Oiena, deskurritu ditugu sortzaile txiki batzuk, arkitektura proiektuak, abestien urteurrenak. Uste dut iritsi dela momentua kafe hutsa hartzeko, Jakina. Ce soir, ma fille. Asbin López, zirku artista. Txikitatik mugimendua landu eta gustuko izan du. Gimnasia ritmikoan aritu da umezenetik, eta ondoren bere formakuntza mugimendua ardatz duen hainbat arlotan burutu du. Antzerki musikalean, dantza garaikide eta klasikoan, horrez gain, 2007 urtetik aurrera, zirku munduan gehiago barneratu da, eta horrela aereoetan sakondu du, bereziki trapezio bikoitzean, izan ere hau eta Chinese pola omen dira bere espezialitateak. Mundu osoko konpainiekin aritu izan da lanean, Australian, Brasilen, Espainian, Italian, Estatu Batuetan, baina ez hori bakarrik. Beste hainbat kasutan, bere konpainia eta lanak ere sortu ditu. Horrela, 2014an, Toni Gutierrezekin batera, La Femme Fatale taldea sortu zuen. Konpainiaren sorkuntza, bolo batetik edo emanaldi batetik sortu omen zen, eta elkarrekin urteak daramatzate lanean. Horrez gain, bere ezagutza guztia ondorengoi ere transmititzen saiatzen da, eta horretarako hainbat lekutan eskolak eman ohi ditu.
Iazko irailean, Donostian Zirku SS edo Zirkus konpainia ezagutzeko aukera izan genuen, eta euren lehen lana abenduaren batean estreinatu zen, Sustrai. Bertan, Asbinen arteaz gozatzeko aukera dugu. Oraindik ikusi ez duzuenok, ziur aukeraren bat ere izango duzuela aurrerantzean. Aurten berriz, irailean bere lehen bakarkako lana estreinatu zuen. Aske, Pia Nilsen izan du aldamenean, eta ziur honekin ere gozatzeko parada izango dugu aurrerantzean. Eta gaur, bera, eta bere lana barrutik ezagutzeko aukera izango dugu hementxe. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Asbin López. Kaixo, kaixo. Kaixo, Egunon. Ondo? Oso ondo. Bai. Gerturatu beldurrik gabe mikrofonora, ez du ozkarik egiten, guk ez da ere? Txokolateari bakarrik, txokolateari oska asko egiten diogu. Bai. Kafeari ez hainbeste, baina horregatik galdetu behar dizugu, ea kafea gustoko duzunala, ez? Ba bai. Iepa! Baina Orekatu beharra zegoen. goizian itxen dut kafia. Kafe bakarra hartzen dut. Orduan bigarren kaferik ez duzu nahi orain. Ez. Ez, eskerrik asko. Eske ni nahiko urdurila naiz. Bakarrakin nahikoa dakat. Oi, asko, esaten dute, bai? Aian, hainbeste mugitzeko eta gorputza horrela dantzan jartzeko urduria izan behar da? Bueno, ez da beharrezkoa. Gainea, nik segunda gauzetako lagundu inau, baino ustet lasaia dianak ikasteko eta askoz errexaua izatea da. Nei beti esan didate lasaitzeko. Ba, esan duzu, ez? Bueno, esan dut nik txikitan gimnasia ritmikoan, dantzan aritu zara, musikaletan, eta gero momentu batean zirkua ezagutu zenuen. Konta iguzu pixka bat nola gogoratzen dituzun txikitako momentuak, harreman hori mugimenduarekin, eta zirkutik zerk erakarri zintuen hasiera batean. Ba, nik egitea esan, gorputzakin lanai nahi nula, hoi txiki-txikitatik anekin. Eta antzestuin nahi nula, ere bai. Atxa txontxongioak ititu. Eta bai antzerkin da asko ibili izan duzan. Kaleko antzerkia mugimendua handia ukizuen hemen Euskal Herrin. Eta bueno, ba, horrek beti esan dut, hoi nahi detin. Atxa beti bultzatze ziten, abertzeo ze eskukin nahi nunin, baina nik esaten nunez, nik eskukin ez, nik gorputzakin. Aha. Eta, bueno, garai hartan, eta astia sukoa izan da, pues, etzeo hainbesteko aukera gaur egun bezala. Eta orduan ni hasieran Donostin ibiltzen itzan eskolan, orduan aukera neukan kirol ezberdinak iteko, kirol pila bat initxun, baino gimnasia ritmikakin lehendabizi euskal dantzainun urtiak. Eta asko gustatzen zaiten. Da orduan geho gimnasia ritmika ezautu nun, eta hortxe jarri nintzen, hemen Ibarrako ekipoan egon du nintzen, urte asko. Eta, bueno, ba, enekin seguru hoi izango zanin behar nuna, zeatik, ez dakit, beti oso kuriosa izan naiz, beti gustatu izan zait gauzak probatzia eta ezautzia. Eta, bueno, adibidez, DBH inunian, nik Donostin ikasten nun, eta orduan Bilabona ikastea junitzen. Eta hor, kriston bajoi aukinun momentu batian, zeatikan esan nun, eta ni oain gimnasia ez dut utzi nahi. Baina nahiko gaztian izan. Eta orduan ikusi nun andoainen klase batzuk emate zituztela, area juten itzan autostopiken, puentatik itzan, eta gero azkenian Ibarran topatu nun, eta urte desente honitzen, eta oso gusta. Eta hoia, pues, 16 urte neuzkanian, orduan pixka parrandan ikasten ez da egiz, eta esan nun, bueno, oain, hau igual ez dut segin nahi iten, konpetitzen da, Eta orduan, Ibarrako taldiak aukera mantziten txikiri klasiak emateko. Eta legorretan hemen Tolosan ematen itun klasiak, eta 18 urtekin hemen dikan junitzen zeatikan dantzain nahi nun. Eta esaten nun, ni dantza. Eta geho, antzerki musikala topatu nun, kasualidadez, osea, ni gris eta ez da egitzesten bat ez dauten itun, baino ez asko, baino pentsatu nun aukera paregabia da, 3 gauz batea itxeko, dantza antzerkia eta besteko. Eta hoxe, hoi ikasten hasi nintzen, Inglaterran, geho Bartzelonan bukatu nitun ere ikasketak, eta bukatzeakoan,
Enula oso ondo, zeatikan, bueno, ahotsa eneukan oso ondo, orduan operatu intziaten, da orduan era amaiera ikastolan etzan oso politia izan. Baino, ateatzekoan, pentsatu nun, bueno, zeatikan behaiek esate ziaten beste urte bat gehiago eta nik pentsatu nun, nik beste urte bat ez dut nahi hemen gehatu. Eta hor neukan ere burun zea, eta diplomaztiat emango, eta ez dakize eta bakize, eta esan, bueno, nik ikasitakoa ikasiet. Así que ez dakit, pues, beste gauzen bat ingoet. Eta eskolatik anateatzekoan, zirku eskolako flyer bat topatu nun. Da esan, epa, hau ikasita. Seinalia. Eta orduan laun bati galdetu nion, zeatik amanekin telak daite zitula eta ez dakize, eta makinarea junitzen, eskola junitzen, eta karpan sartu nintzen nien esan hor, hau da, nire leku. Bai, Ira, nola sentitu zenuen hori. Bai. Eta zirkoan egia da arlo asko daudela, ez? Edo, bueno, gauza esan duzutelak, adibidez, oialak, eta nik aipatu dut hori irakurri dudalako, zu batez ere trapezio bikoitzean edo, eta Chinese pole hortan edo haitzen zehala maki hori, baina, bueno, nahet pixka bat komentatzea zer den bakoitza, edo hori ote den zure espezialitatea, edo gehien gustatzen zaizuna, edo pixka zirkoaren baitan. Bai, zuk esan dezun bezala, nahi maite mindu intziana zirkuana, zirkotikan, zanarea sartu, eta derrepente, etzun importatzeatik ani ez diazu ikusten, baina metro terdi neurtzet. Eta dantzan horrek egetziten asko laguntzen, eta bueno, beti holako, ez, pentsatzen nun eske igual ni txikila naiz, ez dakiz, eta derrepente are ailatu, eta txikik, ahondik, argalak, potzoluak, hemenguak, hanguak, pirsinak, errastak, hilemotxa, denetatik antzeon. Eta horre maite mendutu ziten, esan hemen denetatik baldin badao, netzakore leku bate ongoa. Eta derrepente, zirkuan aukera paregabia da txikila izatea. Batipat nahi gustatzen egiten lan itxeko. Guk deitze jo flyer, inglesian, ez? Nik egan itxet. Eta nire, ni berez gehiena ikasietena da bikoteko trapezioa, baino beste teknikatan landu itxet flyer o volante bezala. Zer da trapezioa bikotian? Pues trapezioa hasteko da diabisoka eta burnizko barra bat, eta hoi txintxilikatu itxe dugu, hola kolumpillo baten antzekua, eta nire bikoteatu honi buruz bera jartzea, eta nahi eskuk ematizkit. Eta, bueno, posizio hortan batipat teknikoki ariketa akrobatikoak egiten ditugu. Baina, bueno, geho gorputzu guztia erabiltze dugu, baitare goiko sokak, o beko trapezio begian ebailan haitxe dugu. Batipat gaina sustraien adibidez itxe dugu, hau txitxe deu nola batxe, teknikoki nola lantzean teknika hoi, zatika normalian, esan deten bezala, kolumpillo hoi, gu bilak Toni buruz beratan ibere eskutatikan helduta, eta geho behien koltsoiak eukitzetu. Eta kasu hontan, sustraien adibidez, momentu batzutan koltsoia daude, da beste momentu batzutan koltsoiak ez daude, eta gure gukin lan haitxe duen bestiak, behien daude, eta orduan nastu iteitugu bi teknika. Trapezio bikotekoa, eta ere bai, mano-mano, o, portes akrobatikos, o, behien iteitugu. Eta behaiek betikora bidaltzeiate, eta nola batxe danan arteko koreografia bat sortze dugu. Justo hari nintzen sustraieko irudi batzu jartzen. Posible da, ez dago Juri? Bai. Musikari gabe nahi badezu. Piskatorregia da, teaser modukoa dela, orduan ikusten dela lana, ezakit justo zure zati hori ikusiko den, orain txeztut gogoan, baina konta ibozu pixka bat nola izan den, esan dugu munduan zehar, hor aritu zarela batetik bestera, hemen ere ari zara orain, ez da, zer izan da sustrai sortzea, Landerrekin aritu ginen hemen, kontatuzun berak ez, hemen sortu nahi zuela zirku konpainia bat, eta nik uste dut, olako lanak egiten dituen bakarrenetakoa dela hemen, edo lehenengoa, beste zirku bat edo badugu gure zirkoa, baina oso bestelako lana egiten du. Zer izan da lana zuretzat? Kasualidade bat. Abai? Nik hogeita dugu pasaitu kanpoan, eta guain dela urte terdi gutxi horrela, voltatu nezela.
eta orduan nire zirkoa iten nintzen hemen hasi, beraz ezautzen un hemengo jendia, batipat Bilbokoa, baino hemen, enun jende asko hemen ezautzen. Orduan nire kuadrilla berria, zirkoko kuadrilla berria, pues lander behaietako bada. Eta kasualidadea esatetzatikan bueltatu nitzanian, hasi nitzan zirkoko lekuk bilatzen, udaletxeta juten, da esaten, opa, asbi naiz, hau itxendet. Bai, batzuk ezautzen nituen, zatikan nire atxak eukizun leku bat adunan, asbi nenea ditzezana, eta geho, hoi, nola batxe, zirkua hola izaten segitu du. Orduan, bueno, zirkua hola junitzan, gure zirkuare bai, gaina gure zirkua sanaidet ustetela kriston lan indula zirkua hemen ezautzeko Gipuzkoan batipat, zeatik nik urtero etortzen itzan negu berritan, udaran, da beti saiatzen itzan, tailer bat ematen, askotan doainik jendia animatzeko, eta askotan etzan aurrea botatzen, o bi pertsona saltzezian, eta gure zirkoa saldudanetikan, kriston mugimendu bada. Jarraitzen duzu ikastaro hauek eskaintzen? Bai. Gabon inguruan edo orain orain esan dute eskolak eta ematen dituzu, baina ez dakitagian olako Oain emangoet taiertxo bat datorren asteburun ez urrenguan, dala 24 Bilbon. Eta da sormena zure zirkoko pieza txiki bat sortzeko herramientak eta tailer hau izan dut ja laugarrengo aldia da, zirko lane bai inun, han Bilbone bai beste bitan, eta egitea esan oso ondo junda eta Bai, zinen oiena, ja zure agendari begira. Bai, pentsatzen nahi nintzen, baina karo, esan du zirku pieza sortzeko, nik hori ez dut ikusten ere burua, agian, baina gorputz, bai, beti gustatu izan zait, baina inoiz ez dut ezer probatu. Animatu. Eta ez dakit beti pentsatu izan dut. Probatzia behintzat. Bideok ikusten ditut, eta iruditzen zait, ez dakit, beste material bat ez eginda zaudetela, segulako miresmena sentitzen dut, eta beldurra, aldi berean. Bai, egia da, hori ere. Bueno, beldurra lan ditxea. Bai, hori egia da. Beldurra, nik bai beldurra sentitzen batzutan. Bai. Gaina ez zaude unero egoera berdinean, ez? Batzutan gauzat pasatzen zaizkizu, beste batzutan nekatuta zaude, eta ordun beldurra gehiago kitzezu, ordu da gehiago kitzituzu. Ondo dago jakitea, zuek ere beldurra pasatzen dut. Berda lasaiago ongo zara, Juri? Bai, profesionalak direnek ere, beldurra sentitzen balin badute, horrek esan nahi du beldurrarekin egin daitekeela. Eske, hoi da lana. Hoi aurrea ematea. Beldurra izan da ere, ez da? Bai. Hoi da, nik nire lanataz itzengo banu, hoi da euneko 80%. Beste gauza oso garrantzitsu bat, nire erlazioan ere bikotiakin. Baino jendiak, bai, nik ustet jendiak nola ikusteon eta berez nola dan, aldia hundila da, hola. San nahi dut, nahi askotan esan diate, pero tu tienes un don. Ez, nik orduk eta orduk lantzitut. Besteik ez. Eta nik iketena, beste ozeinek alduin, orduk sartze baldin maizkito. Ja. Mira, Juri, badaukagu, orduk sartzea. Erronka, bai. Esan duzu ikastaroan adibidez sorkuntza, ez? Landuko duzuela eta aipatu dugu aske sortu duzula aurten, konta iguzu pixka bat zer den eta bueno, bere bilakaera edo nolakoa izan den. Nik Tonirekin ere trapezioko bikotiakin 11 urte da makizkit behakin lanian. Eta leno beste 7 urte zeon itzan beste neska batekin lan aiken, rutekin. Beraz, azkeneko 18 urte hoitan, bihartuta egon naiz, behaietikan gertu egotia, Bartzelona bizitzia, gauz asko. Orduan, pandemia eta geho hasi nintzen, hor momentu bertan esan nun, etxian egon da, eta lan ningabe egon da geho, pentsatzen nun, aniziket hemen. Eta derrepente nire burutikan hasi izan ide joi ez, eta etxea bultatzen baldin manaiz. Eta muitze baldin manaiz,
Eta orduan, etxea bueltatze baldin naiz, eta orduan, honea bueltatu baino leno, nik nire detonotiakin lan bat genukan Brasilen, eta eskaini ziaten guri kontratatu intziguen trapezioa bikote itxeko, baina orduan ikusi zuen interneten nik bai mastilla itxenula. Eta orduan esan ziaten, aizuta ingo altzen nuke mastilla ez dakizen. Eta pentsatu nuen, soantxe ez dakatola zehozte itxita baino. Hilabete batzu dazkat, venga, eta animatze baldin maen naiz eta sortze baldin maet, pieza txikitxo bat ola 5 minutukoa area amateko eta geho, pues igual Euskal Herrine bai horrekin bai aldela nahin, eta ez dakabila erratonekin egoteko beti, eta holaxe hasi izan. Ordu noi prestatu nun, eta ondo juntzan, jendiak ondo jasozun, nire ere bai guztua nun, eta orduan beste lan batian Menorkan, tipa bat Lehen Alonso ezautu nun, eta beak itezitxun laun ditezaitu sortzeko, baina beak ordu arte bakarrikan lan ditezun idazlekin. Orduan beste neska bat ezautuzun zirkokua, eta oso interesatuta zedon hartan, eta orduan eskainin ziten beakin nahi nun zeo zein. Orduan hasi nintzen pentsatzen, hombre, pues igual nire lan hau pixka bat luzatze baldin maet, eta igual zeo zertaz pentsatze baldin maet, zeo zertaz hitzeikia, eta ordu arte bakarrik antzan koreografia bat, musika batekin, eta bueno, guain dela 2 urtez hasi, bueltatu nintzen ian, orduan hasi nintzen beakin, maiko lan haitzen, hola idazten, pentsatzen zerri buruz nahi nunitzein, eta bueno, buelta hunditiak eman ditu honek, zeatikan pentsatu nun, venga, bakarkako, nire lehenengoko bakarkako lan egoet. Gaur egun ja ez da bakarkako lan bat, biakin nahi naiz lanian, eta behare bai estenan da, eta orduan bikote bada, eta egitea esan, oso pozik nao, oiola izatiaz, zeatikan pentsatzet bakarrik gauzak aldialain, baino elkarrekin asko ze handiguak eta asko ze gehiago eta hobeguak aldialain. Asi que, bueno, orduan nik hasieran nire lehenengo honitzen 5 hilabete bezala hola, aurreko negun zirko lan, nire egon aldila itxen nire entrenamenduk eta sormena eta hoi. Eta, klaro, hasieran bakarri neon. Asi que bakardadiai buruz hasi nintzen hitzeitzen. Eta orduan zan, nire urte betetzia, zeatikan urte hartan ebai 40 urte iten nitxun, eta beste, bagizu nola izatean hoi, kesi bideoa, ez dakize eta bakize. Eta azkenian nitxun ez ospatu, inorrak ez ziten ez bideoikin da zezu. Bueno, inorre ire zen nion eskatu, hasi. Baina, bueno. Hemen dik eskatzen dugu urrengo urte betetzerako. Hori da. Eta orduan petxatu non. Bueno, pues, gaina, eske banekin globokin nahi nula lan. Ikusi dugu irudietan, lehenengo hola sarrera moduko bat, globoekin edo egiten duzula. Osa da mastilla. Mastilla hori da. Biak musika zuzenian ikendu. Eta geho dazkau globoak, fuxikakin lan aiket. Eta orduan pentsatu nun, hombre, eta hau baldima urte betetze bat, eta dana festa montatu iket, eta azkenian inorrez baldima etortzen. Begira. Eta orduan, hoi izan zen nire lehenengo ideia. Pia aizan musika sortzen, baino ez zuzenian itxeko baizik eta enlatatuta amateko. Eta holako batian, hainbeste bakarrik entrenatzen. Bakarrik parra itxen unian, neharra itxen unian, eta orduan egun batian, beha imaginatu nunan nekin. Eta orduan eskainin nion, beak baietz esan ziten, eta klar, orduan elkarrekin hasi ginen egon aldik itxen, eta hor, historia aldatzen junda, zeatik ja bakarrik egon. Baina, bueno, topatu deun nola uzten hauen momentu batian bakarrik, eta gaur egun, dia 40 minutu, oaingoz bakarrikan kalian indeu, baino antzerkian iteko ere bai pentsatuta dau. Eta, bueno, da antzezpen bat publikoakin erlazio handila dakala, nik enun pentsatzen, baino hola da.
Eta hoi, ez dut nahi spoilerrain, jendia berritortzean ikustea. Hori da. Tarte gutxi itxin behar deu, bainola dataren bat badaukazu orain aipatu ezakezuna? Oraintxe askekin ez, eta sustraiekin bai, baina igual gaizki esango así que nahi esan. Nik urrengo agendan esango Hori da. Ba, eskerrik asko hasibinetortzagatik, gurekin egoteagatik, guk nahiko genuke baita ere egan egin, zu bezala, así que agian ikastara joan beharko dugu. Momentuz, agur esan behar dugu gure entzulei, baina astelenean izango gara bueltan, hori bai, oinak lurrean. Keep calm and bigarren kafea.